Egunon, kuadrilla! Egunon, aieteko, 4 urteko gelako kuadrilla handi horri. Hor, bildu zaretenak gaur, nirekin bat egiteko, eta arrano arrantzaleri buruzko gauzak ikasteko. Beitu, lehenengo ni aurkeztuko naiz. Ni naiz Edorta Unamuno, eta nire etxea da Urdaibai Berzenterren dagoen etxea handi bat. Orantxe momentuan erakutsiko dizuet, ze nik hemendik, nik zuek orain ez zaituztet ikusten. Baina badakigu nola hitz egin gure artean, ze galdera erantzungo dugun, eta gauza pila bat egingo ditugu batera, gaur goizean zehar. Momentutxo batetan hasita, eta erakutsiko dizkizu gauza bat. Nire lagun batzuk ere erakutsiko dizkizuet, Beitu, hemen daukan, arrano arrantzale bat. Ez da polita, eta gainera, kantaria, Beitu. Hau ez dakigu Roi ala Landa den, baina bera galtzeko da, edo agian jarri dituzten arrautzetatik jaioko dan arrano txiki bat da, hau. Gero daukat beste bat handiagoa, Beitu. Beitu, zelako arrano arrantzalea daukadan. Baina hau ere, ez da benetazko bat. Ikusiko ditugunak dira orain, benetako arrano arrantzalea. Zuzenean hemen nire etxetik Urdaibai Berzenterretik. Orain txerakutsiko dizuet. Kusiko duzuen. Ordoa. 2 eta 3. Apurtxo bat. Eta beitu. Hemen ikusten duzuen hau. Bueno, lehenengo nire etxea erakutsiko dizuet. Segundatxoa. Kargatzen duen. Ia kargatzen duen apur bat. Geldiro. Eta beitu. Hemen irudietan ikusten duzuen etxe handi hau. Dorre handi horrekin. Hau da nire etxea, beitu, gainera agertu naiteke ni, hemen igual, agian agertuko nahi zolan eskinatxo batetan. Edo ez? Kusiko dugu. Zer, gaur oso astiro doa, baina bueno, hau da nire etxea, hau da Urdaibai Berzenter, eta hortxe egiten dut nik lan, eta hortik, dorre horretatik nik, gauza pila bat ikusten dut, eta gure kamerekin eta ikusten ditut, bai arranoak, bai beste txori batzuk, baina batez ere, gaur egun ikusten dituguna da arranoak, eta zuek ondo ezagutzen dituzuen arranoak, Roi eta Landa. Orain momentuan, guazen ikustera nor dagoen abian. Venga, saltotxo batetan, salto egingo dugu, eta Urdaibai Berzenterretik hartuko dugu kamera, eta guazen arranoen bila. Eta, aiba, beitu, amentxe ikusten da, ontxe hartuko ditut mandoak, kamararenak, eta beitu, hurbilduko gara, leheneko erakutsiko dizuen dut dagoen abia. Ze abia polita eta ze leku polita daukagun hemen. Hemen gu gaude horrelako itsasoaren ertzean, zuen moduan, zuek Donostien zaudete, baina gu hemen, Bizkaian, Urdaibaiko biosfera reservan, eta hemen ikusten ditugun padurak. Eta zelako paisaiak, eta zelako paisajea dagoen, arrano arrantzaleen abiaren ondoan, Ikusi zelako lekua aukeratu duten bere abia egiteko, Antxe, fondoan, ikusiko ditugu olatuak, ikuste ditugun, ze hor dago itxasoa, zaituko naiz iristen kamera eta nire begia handi honekin urrunera, beitu, hor dago Mundakako herria, hementxe ikusten duzuen herria, Eliza eta guzti, eta hementxe ikusten ditugu hondartzak, Urdaibaiko hondartzak, eta noski, itxasoan, olatuak. Gaur gainera, olatu nahiko politak ikusten dira, Ikusten dituzu hor zelan mugitzen den itxasoa, ez da? Bueno, joango banintz, hemendik, urrunago, agian Donostiara arte ere iritsiko nintzan, Zuek ikustera, baina ez da iristen hain urrun, ze gauzatxoa gertatzen da, mendiak eta ditugu inguruan. Baina behitu zelako lekuan egin duen abia, eraiki duten bere abia, Roi eta Landa arrano arrantzaleek. Guazen ikustera abia. Hortz ikusten dugu, hementxe behan ikusten dugu, Roi eta Landaren abia. Eta gauzatxo bat, ze nik begitu, zelako begi luzea daukaten, ikusten zaituztetala guztiz forman zaudetela, A ber. Ui, eta nortzuk dira hauek.
agian, zuek izango zaret, ez da? Hortxe, formal denok itxaroten, irrikitan, arrano arrantzaleren gauzak ikusteko, Deitu zelako begia daukadan, ikuste zaituzte dela, hemendik urrutiti. Hortxe, dano, formal, zaio hau jarraitzen. Toma! Baina guk gaur, arrano arrantzalerekin jarraituko dugu. Eta saiatuko naiz erakusten, gauza pila bat arrano arrantzaleri buruz, eta zuen dituzuen galdera sorta hori, erantzuten. Aldudan neurrian ia galdera batzuk eta ahaztu ditut, baina, zuek gogoraz jasiko dizkidazue. Beitu, hemen dago, abia eta abiaren gainean, hemen, etzan da, arrano bat, eta nor izango ote da. Ziur, horrela begiratuta, gainetik ezingo nuke esan. Aurretik ikusten baldin badugu, bularra iluna daukana, bularra marroi daukana, izango esan landa. Baina honek nik uste daukala roiren antz gehiago. Eta gainera uste du nekatuta daola, Zer behitu begiak isten ditu, eta agian siestatxo bat egiteko prest. Zer ez dakizu zerako lanak dituzten orain arranoek, azpian dituzten arrautzak zaintzen eta berotzen. Noski, hor, egun da gau, egoten dira, etengabe batzutan landa, beste batzutan roi, badakizu, roi da arrano arra, eta landa da emea, baina hori nik baino hobekto dakizue, zue. Eta, halako batetan, etorri ziren, arrano hauek dira, guk hemen, Urdaibain, askatu genituen arrano batzuk. Roik, 8 urte egingo ditu hemendik eta gutxira, pare bat aste barru, nik uste dute ekainean 8 urte betetzen dituela roik, eta landak 3 urte baino ez. Eta 3 urterekin ja, egin ditu hainbat bidai Afrikara arte joan da, Senegaleko inguruetara, negua pasatzera leku beroetara, eta urtero, bueltan etorten da puntual, martxorako etorri zitzaizkigun bai roi, eta bai landa, behitu orain zelan dagoen, siesta botatzen, esnatu da. Galdera bat egin zenidaten, eta esaten zenidaten, ia, arranoek amets egiten zuten, eta nik esango nuke baietze. Hor ikusten dira, lokuluskak egiten, eta lokuluskatan, nik uste du, pentsatzen dutela, noiz jaioko den bere txitak, edo zelako arrainak harrapatuko dituzten egun horretan, eta ni ziur nago, gu guztion moduan amets egiten dutela arrano arrantzaleek. Eta hemen ikusten dugu, formal, nik esango nuke roi dela, baina ez nago ziur, guazen ikustera ingurutik, beste bikotearen arrastorik ikusten dugun. Sarritan egoten da adar honetan, baina gaur egian arrantzara joango zen, beste inguru batera, baina saiatuko naiz aurkitzen, inguruko makiletan eta inguruko lekuetan, aurkitzen dugun beste arranoa. Batzutan hemendik ibiltzen da, baina beste batzutan oso urruti joaten da, Ze behitu norarte joan behar den arrantzan egiteko, orain marea behean dago, baina hemen hurbiltzen bana izona, ikusiko duzuen nola dagoen erreioa, eta hor erreioan, noski, ura eta arrainak. Arrain pila bat, gero ikusiko ditu zelakoak harrapatzen dituen, da nola harrapatzen dituen. Ikusiko duzuen. Eta hemen daude beste arranoaren beste lagun batzuk. Han urruti ikusten ditugu kaioak, hortxe ikusten dira, kaioak, zuen Donostian ere badituzue, Eta hortxe erreka honetan, errei honetan, roik eta landak beraien janari aurkitzen dute. Lasunak, moxarrak, lupiak, korkoiak, denetarik orain beraien jateko, baina gero, izango dituzten txitatxoa jateko. Eta, guazen deneko, horri ikusi ditut nik lantxo batzuk egin dituzuela, eta gaina badakin laguntxo bat daukazuela hor eskolan, Lumi izenekoa, benetan elegantea, zuen laguntxoa. Ikusi ditut horre, azelako lanak egin dituzuen. Eta, betu, erakutsiko duzuen, betu, hemen lan bat ikusi dudana, zuek oso ondo egindakoa, da, hurbilduko naiz horrela, ikusteko beto,
behitu. Zuek egiten ari zareten abia. Jope, bukatzen baldin baduzue agian ipini beharko dugu nun, bai? Beste arrano batzuk etortzen diren, ze benetan elegantea, Eta oso ondo eginda gainera, ze arranoen moduan erabili dituzue makilatxoak eta adarrak, adar lehorrak, hori abia eraikitzen joateko. Beitu, guazen ikustera, beraiek nola eraikitzen duten. Sartzen denean, ontsa sartuko da, oso ondo. Begira, fijatuk zaitezte beraiek ere zelako lana egiten duten, guk hartu genuen eta bakarri jarri genuen horrelako makila potolo bat, lurrean ondo sartuta, ez jausteko noski, ze haizeekin eta kontuzuko behar da, ze abi hauek egaz egin dezakete, baina horretarako arranoek egin dutena da urteetan zehar abia egiten joan lehenengo jarri zituzten horrelako adar potoloak, gure etxeetan eta adreiluak eta jartzen diren moduan, abia sendoa eta gogorra egiteko haizearen kontra, euriaren kontra, lehenengo adar potoloak, gero adar fintxeagoak, eta hauek esango duzuetan nola ekartzen dituzte ze, eskurik ez dute, baina dituzte atzaparritzelak. Eta mokoa ere, eta hortxe ibiltzen dira, batzutan, hartu adarrak eta abiara ekartzen. Gero, noski, adar lodixeagoak, adar lodixeagoak, adar fintxoagoak, eta azkenean, arrauntza, goxo, egoteko, behitu, zertzuk ekartzen dituzten. Itxasotik aurkitzen dituzten itxas belarrak, goroldioa, belar lehorra, eta horrekin egiten dutena da koltxoi bat, koltxoi erosoa eta epela bertan arrautza berotzen egoteko. Lehenengo erruteko eta gero berotzen egoteko. Ze orain, beraien lan handiena da arrautza horiek bero mantentzea. Orain ere behitu, lokuluska bat egiten, hemen, guazen ikustera zelako ametsak izango dira, esnatu da. Behitu, hortxe dago. Bai, norbaiti deika dabil, baina hortxe lokuluskak egiten jarraitzen du, eta itxaroten egongo da agian arraina norbaitek ekartzen dion, ze hau seguria, aurretik begiratu beharko nuke, agian landa da, edo agian roi, ez daki seguru, ze badakizue, guk desberdintzatzeko daukagula gauzatxo bat. Roik hanka batetan dauka, erakutsiko dizuet, zelako, bitu, hemen hau. Roik hainka batetan dauka erastun hori bat, honelako, aukitzen dira, behitu. Horrelako erastun hori bat. Baina honek jartzen du 3 eta izki bat jota. Baina roik jartzen du N eta 3. Eta horrekin dakigu guk erastun horia daukana dela roi. Baina horretarako hanka ikusi da zaio. Eta gero dago landa. Landak dauka erastun laranja bat. Nik ez daukat erastun laranja. Zeku jartzen dizkiegu bakarrik horiak. Eta ikusiko duzuen nola jartzen ditugun. Ze galdera bat egin zenidaten, ea nola jartzen ditugun erastunak arranoei. Eta nahi duzu ikusi? Ikusiko duzu horretxe momentuan nola jartzen dizkigun. Eta horretarako erakutsiko dizuet hemendik zuzenean. Erastun hauek behitu daukate horrelako zabaleratxo bat. Eta horretarako gu ditugu alikate berezi batzuk. Zanpatzen dugunean ireki egiten direnak. Hauekin ez diogu minik egiten, arranoari. Hartu behar dugu arranoa. Normalean, txita denean. Ze, honekin beste galdera bat erantzungo dizuet. Txitak jaiotzen baldin badira, eta jaiotzen direnean, egun batetan joango gara abiara, hartuko ditugu goxo, eta hankan jarriko diogu horrelako erastun bat. Baina ez pentsa minik egingo diogunik, ez. Hori izango da, guk adibidez behitu nik erlojua daukat, ez da, ordulari bat. Nire eskuan, edo beraiei ordulari bat jartzen moduan, niri ez dit molestatzen ordulariak. Edo beste eskuan behitu pulsera bat daukat. Hau ere, arranoaren itzako izango zen erastun bat. Eta gu jarriko diogu, hau, eta nola jarriko diogu, ikusi. Agian, handitxoago ipiniko naiz. Sartzen bada, kamera, horrentxe ikusiko dugu, ze batzutan tardatu egiten dit, ez dakiz gertatzen da. Agertuko da, bestela hemendik ikusiko dugu. Egingo duguna da, bai, orain, hartuko du nire laguna, arranoa,
Eta honek ditu hanka oso potoloak, baina hankak ditu ere. Apurtxoa eta apurtuta daude batzu, baina ikusiko duzu ez hau da, guk hemen zuhaitz batetan izan genuen arrano bat. Eta arrano honekin ikusiko duzue nola jartzen dizkiegun eraztunak. Hartzen dira arranoak, goxo-goxo hartu behar dira, besapean, ze kontu zeuki behar da, ez egiteko minik erpeekin, ze oso erpe zorrotzak dituzte eta oratzen badin bazaituzte, adios, min itzela. Eta gero, eraztuna hartzen da, eta hartzen dira alikate berezi hauek. Alikate berezi hauekin, eraztuna guztiz zabaltzen dugu, jartzen dugu. Haikatxoan, horrela, alrebestara, horrela jarriko txaron, alrebestara jarri dut. Hartzen dugu horrela, eta hortxe. Klik. Eta begira, hame daukagu, gure arrano arrantzalea eraztunarekin. Gusten duzue? Honek dauka 3 J, baina roik ez, roik dauka 3 N. Gusten duzue? Minik ez diot egin, ez diot bat ere minik egin. Horrela jartzen ditugu eraztunak arranoen hanketan. Bitu, jarraituko dugu. A ber, etortzen denerako, utziko dut hau hemen. Babitu, hortxe ikusi dugu, eraztunak nola jartzen ditugu, noski. Eraztun horre jarraiko ditugu, ja txitak daudenean, eta txitak, gutxi gora bera, honen tamainokoa direnean, apurtxatan diagoa. Bai, joango gara abiara, hartuko ditugu suabe, eta hainkatxon jarriko ditugu eraztuna. Gero, jakiteko zein dan zein. Beste gauzatxo batzu. Venga, guazen hurbiltzera, ikusiko dugu arranoa gertutik berriz ere, emango dugu bueltatxo bat, noiz ipenean, saiatzen naiz ikusten aber beste arranoa etorri den. Ze, arrano bikotea dago, baina beste lan deitu jarraituko dugu. Eta erakutsiko dizuet, nola, saiatuko nahi zamen izartzen, hortxe utziko dugu lasai, arranoa, eta guazen ikustera, amendik sartuko dut hau, nahi dut, nago, hemen gauza pila bat ditut, gero erakutsiko dizu zelako lekua daukadan hemen, eta zenbat ramankulu ditudan. Sinistu ere ez duzu egingo, Beitu, hartzen dut kamera. Hemen pantalla bat, teklatua gauza, pilo bat, irratiko gauza. Gero, beste pantalla bat, arranoa ikusteko, hor zuen lanak. Hemen beste pantalla bat, azkenean den ordenagailua, eta hemen amintxe, eskurekin bakarrik, eta botoi pila bat ikutu beharren, batzutan kontrakoak ikutze ditut, baina nahi dizuet erakutsi, ontxe, momentu batxo batetan, aurkitzen dudan, erakutsiko dizuet, oso irudi polit batzuk, ze, klaro, jarone, ontsi ikusiko dugu, hemen geldituko dut, eta zuek badakizue, arrano hauek neguan ez direla egon hemen, egon dira oso urrun Afrikan. Bitu, altxatu da, guazen hurbiltzera, ikusten ditugun arrautzak, beitu hor daude arrautzak. Beitu, mokoarekin zelan, kontuz, mugitzen dituen, leku egiten duen, beitxu, suave, sartzen ditu bere azpian, beitu, landa da, ze, ez da, eraztun horia, eraztun laranja dauka, beitu ze suerte, ikusi ditugu arrautzak. 3 arrautzak eta ikusi nola estaltzen dituen berotzeko, Haze suertea, ze pentsatzen genuen lo zegoela, ez, orain dakiguz 2 gauza. 3 arrautzak jarraitzen dute azpian eta arrano polita hau, hemen ikusten duguna, badakigu landa dela. Beraz, badakinik zergaiti dagoen hor deika batzutan dago itxaroten dagoelako, roik noiz ekarriko dion janarian. Ze suerte, beitu ikusi ditugu arrautza. Nik erakutsiko dizuet orain, lehenengo arrautza jarri zuten bideoa. Hortxe da, hau da bideotxo bat, lehenengo arrautza jarri zutenean. Hortxe da, haber gustatzen jago. Hortxe ikusten da landa, dagoela etzan da, eta hortxe momentuan altxatuko da, momentu bat barru, eta hortxe dauko lehenengo arrautza jarri zuen momentua. Ikusten duzu ez da,
Hortxe, lehenengo arrautza. Eta fijatu zaitezte zelako erpeak dituen, arrainak harrapatzeko, baina erpeak barrurantz sartzen ditu atzaskala, arrautza ez apurtzeko. Eta suabe. Hortxe dago, lehenengo arrautza, arrano arrantzaleen lehenengo arrautza. Arrautza oso polita, Beitu da, gorriska eta zuri, eta beitu, horretorri da roi albora. Arrain zatitxo batekin jateko. Hori da, grabatu genuena, hemen ikusten duzu, roi eta landa, kontuz, arrautza zapustu gabe, eta hortxe, gozaria jaten. Ikusten duzue, erastun bat, laranja, landa, erastun horia, roi. Polita benetan, Hortxe dago, bikote perfektua. Beitu, hemen ikusten dira, biak arrautza bat jarri zuten egun horretan. Baina horrezan gelditu gauza, Ze roik eta landak ez zuten bakarrik arrautza bat jarri, Ikusiko dugu, saiatuko nahi zau kentzen, oso ondo. Hemendik, oso ondo. Ez zuten bakarrik arrautza bat jarri, Ebeste egun batetan, nun konturatzen gara, adios, arrautza bigarren arrautza jarri zutela. Lehenengoa uste dut izan zena, apirilaren 19an. Hurrengoa, 22an edo uste dut izan zela. Eta handi gutxira, sorpresa. Eta zein izan zen sorpresa? 3 arrautza, gaur ikusi ditugu moduan, 3 arrautza, roik eta landak, landak berak errundakoa. Azkena, uste dut izan zela, apirilaren 26an. Beraz, badakit ibili zaretela hor kontuak egiten. Zuen abia, agertu zait berriz. Ibili zaretela kontuak egiten, eta batzuk esan duzue maiatzaren 29an, beste batzuk 26an, baina ni hasi naiz kontuak egiten eta noski arrautza hauek berotzen egon behar dira 35, 38 egun. Eta nik atera ditut kalkuloak eta egon naiz begiratzen egutegian eta niri ematen dit gutxi gora bera, berotzen hasi ziren 27an edo, 3 arrautza jarri eta ostean hasten dira berotzen. Niri ematen dit, ekainaren lehenengo astean, agian jarriko dituztela arrautza. Nabil hemen, hitz egiten, segundotxo bat. Lankide bat etorri zat, osatxo bat eskatzen, eta eman behar nion. Hori, nire kalkulen arabera, ekainaren lehenengo astean jaioko dira, txitak, uste dugu. Eta beste galdera bat erantzuteko, eta esan zen didaten galderatan, eta non ateratzen dira arrautzatik txitak. Ze, klaro, arrautzak dauka oskol oso gogorra. Guretzako agian eguk ere, zuek etxean ere tortilla jango duzu, olioaren arrautzarekin, ez arrano arrantzalearen arrautzarekin. Baina olioan eranekin, bai. Eta arrautzak, ikusten badituzue, oso gogorrak dira. Tortilla egiteko adibidez, edo arrautza frijitu bat egiteko, eman behar duzue, eskina baten kontra, klank, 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 eta krast, azkenean apurtzen da, eta ateratzen da arrautza barruko gorringoa eta zuringoa. Hor barruan ez dira txitak egoten. Baina arrano arrantzalearen arrautzaren barruan uste dugu txitak egongo direla. Eta nola de montre, aldute zulo bat egin, arrautza apurtu eta kanporatera. Sekretotxo bat kontatuko dizuet. Ez daukat arrano arrantzalearen txita baten irudia, baina daukat beste txita baten irudia. Eta bitu, zelako tresna daukaten, sekreto moduan, arrautza barrutik ateratzeko. Ikusiko duzue. Ontxe jarriko dut, eta jarriko dut hemen irudian, eta hortxe, irudi batetan ikusiko duzue, txita baten mokoa, eta mokoaren gainean horri ikusten da horrelako bultotxo bat, oso bulto gogorra da hori, eta ditzen zaio
mokoaren edo pikuko agina edo hortza. Hortz berezi horrekin edo bultotxo berezi horrekin, barrutik, sartzen ez direnean, hainbeste hasi direnean, eta bertan sartzen ez direnean, arrautzaren oskolaren barruan, eguna ailegatzen da, eta hasten dira atea jote moduan olan, tak, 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 tak. Arrautzaren barruan jo, moko horrekin, punta gogor horrekin, eta azkenean zulotxo txikirotxo bat egiten dute. Eta zulotxo txikitxo hori gero mokoarekin doaz handituz, eta dagoeneko ikusten dute argia, eta askoz ere erraxago apurtzen dute arrautzaren oskola. Eta gero, hortik, arrautzaren barrutik atera behar dira, kanpora batzutan, betu, hor galdetzen zen inaten, ea buruz ateratzen diren lehenengo burua, lehenengo hankak, normalean lehenengo burua, baina bakizu ezer gertatzen den. Batzutan ikusi ditu nik txitak jaiotzen, eta gertatzen dena izaten da txitak jaiotzerakoan, hankarekin ere indar egiten dute buruarekin eta hankarekin oskola apurtzeko, horrela, erdibitzeko, eta batzutan lehenengo hankak ikusten dira. Baina, normalean, lehenengo burutxoa ateratzen dute, arrautza barrutik, horrela jaiotzen dira txitak. Eta hori da sekretua, mokoaren puntan daukaten hortz bat, hortz gogorra. Guretzako, mailua edo izango beritz moduan, arrautzaren oskola apurtzeko. Gauza gehitxoago ikusiko ditugu. Beitu, erakutsiko dizuet ere, esan dugu, txita horiek jaioko dira, suposatzen dugu ekainaren hasieran. Gero, noski, janaria ere eman barko diote. Eta, dakitsue, arrano arrantzaleak, berak izenak esaten du, zer egiten duen, arrantzan, ez da? Eta ez dakizue zelan, ze joaten dira zeruan gora, handik goitik bizta itzela daukate, ikusten dute guk baino askoz ere hobeto, eta ikusten dituzte ur azpian dauden arrainak. Eta goitik egaz doazenean, botatzen dira zuzenean, murgiltzen dira uretan, eta bere atzaparrekin harrapatzen dituzte uretan dauden arraiak. Denetarik, nahi duzu ikusi nola harrapatzen dituzten? Betxo, hortxe doa, bideotxo bat ikusteko arrano arrantzaleak nola harrapatzen duen arrain bat. Eta arrain oso berezia. Ez dakit ezagutzen duzuen platuxa, baina platuxak jartzen dituzte, dira holako arrain handiak, eta bizi dira uretan, baina lurra jotzen, ondoan, eta arranoak ikusten dituzte, oso zaila dira ikusteko, baina ikusi bideotxo honetan, orantxe jarriko dut, segundotxo bat, uste dudala, hau, bere, emango diotona, segundo bate, zabalduko dut dena, eta ikusiko dugu orain, bideo bat, arrano arrantzaleak nola arrantzatzen duen, ikusteko, zuek guztiok, zuzenean, hortxe da, bitairo. Hemen ikusten duzu arranoa, egaz, eta, goitxe ikusiko. Beitu, hor ikusten da, egaz, zerutik begira, beko uretara, arranok eta hortxe arraintxo bat, platuxak daude, baina uraren azpian, eta hori ikusten du bat, eta jartzen ditu bere hankak, burua bera, hankak, zabaltzen ditu erpeak, eta hor bapatian aurrerantza, txum! Eta hortxe harrapatzen du, arraia, ikusten duzu, zelako artista da gure arranoa. Eta, noski, uretara jauzi da, eta busti egin da, baina orain egingo du, txakurrek egiten duten moduan horrela, ura kentzeko lumetatik. Ikusiko duzu eze ondo egiten duen. Hortxe, beitu egiten du horrela txakurre moduan, ur guztia askatzen du, eta hor doa bere arraiarekin abiara, noski. Jope, zelako artista dan gure arranoa, ikusiko dugu berriz, arraina hortxe dago, fijatu nola hankak luzatuko dituen buruarekin aurrera begira, erpeak zabaltzen ditu atzaparrak, eta bere atzapar potolo handiekin, zamba! Zelako artista, benetan, zelako artista gure arranoa. Hori da. Eta hori da, arrantzatzen duten modua. Baina hemen, gertatzen da beste gauza bat. Batzutan,
landa arrautza berotzen dagoenean ezin da joan arrantzara. Beraz, nork ekartzen dio baskaria, nork ekartzen dio gosaria, nork ekartzen dio afaria? Roik. Beitu, guazen ikustera. Eta hemen ikusiko dugu benetako bideo bat, hementxe grabatuta, eta nola Roik ekarriko dion landari, arrautza berotzen dagoela, arrain polit handi bat. Ontxe ikusiko dugu. Sartuko gara. Hortxe, martxan emango du eta hortxe dago Roi, ekartzen dio musarra handi bat landari, arrautza berotzen dagoela, eta behitu zelako arrain zatia ekarri dion, Aber ikusten dugu berri, berriz ipiniko du. Hortxe, berriz ipiniko du. Hortxe, landa, lasai, 3 arrautzekin, eta oin dator Roi, arrainarekin, meriendarekin. Ekartzen dio arraina, eta landa kentzen dio, Roi geldituko da arrautzak berotzen, eta landa joango da lasai beste leku batetara arraina iatera. Ikusi duzu, zelako arraina, eta gero ikusiko dugu noski nola jaten duen. Hor dago musarra, eta behitu zelako erpeak eta hainka dituen, eta zelan kentzen dizkion zatitxoak, eta dena barrura. Ja, badagoeneko bakarrik gelditzen zaio, bustan zatitxo bat, musarrarena. Hortxe dago. Atzaparrak behitu zelako dituen, zelako atzaskalak dituen, zelako bietzak dituen, eta nola jaten duen arraina landa gure arranoak, Gabiltza ikusten dena, Arrain goxoa. Suposatzen dut zuek ere arraina jango duzuela, ez da? Ze goxoa da, eta gainera hor Donostian daukazue arrain freskoa eta gozoa. Hemen Urdaibai daukagun modukoa. Eta landak eta Roik jaten dutena, eta ez hori bakarrik. Hemendik gutxina, txitei jaiotzen direnean emango dien arraina, noski. Ikusi duzu beraz, nola jaiotzen diren. Ez dakigu noiz jaioko diren, baina hor esperantza daukagu. Nola arrantzatzen duten eta nola jaten duten. Orain, erakutsiko dizuet beste gauzatxo batzuk ezagutu ditzazuen hobeto, ikusiko zu, Ze Roi, hemen daukadan, leitu. Ze, hor, esan dugu, ez da nola erastuna jarri behar zezkien, Roik esan dugu dituela 8, ez dakit ez da ikusten, ez eskuak ez dira ikusten, ze alrebestara nahi, horrela. 8 urte, Roik, egingo ditu ekainean. Erakutsiko dizuet, non jaio zen Roi. Zer Roi ez da Euskal Herrikoa, da oso urrunekoa. Ekarri genuen duela 8 urte, Eskoziatik milaka kilometrora dago, Eskozia, iparraldean, eta begira non jaio zen Roi. Roi jaio zen abia honetan, hor doa. Hortxe, ikusten duzuen, abia hau, abia ez, paisaje hau, laku bat, zuaitzekin, oso leku polita. Txaro, egingo dut gauza, ze mikrofonoa dago oso altu, eta bestean zaite entzuten. Ondo. Roi jaio zan, hemen baso honetan, eta hemen eskutatuta dagoen abia honetan. Hortxe ikusten duzuen abia horretan, jaio zen Roi duela 8 urte. Gure lagun batzurekin, joan ginen, hau da, behitu eta hemen, sekreto bat kontatuko dizuet. Hemen dagoena, hemen lurrean, da Roi gaztetxoa zenean, txikitxoa zenean, eta hemen daukagu gure lagun bat, Roi izenekoa, hau deitzen da, Roi Deniz, eta bere omenez jarri genion Roiri izena. Roi, hau Eskoziako gizon bat da. Eta hemen erastuna jarri zion, eta gero urrengo, itxaron, bueltan gatoz, ze arranoa joan eginda eta 3 arrautzak utzi ditu. Katxi laporra, norbait etorri beharko da orain berotzen arrautza. Txos, bakarrik utzi ditu. Egon daitezke denbora, ez tali gabe, baina goazen aprobetxatuko dugu ikusteko. Zelakoa diren, behitu. Kenduko naiz ni bitartetik, ze bestela ni ikusten hauzu eta horrela hobeto. Behitu ze arrautza politak dituzten, Roik eta landak, baitu. Uste badatorrela norbait, ze mugimentua ikusi du. Hortxe daude, 3 arrautzak, mugitzen ikusten dut abia, eta abian hemen postean norbait, bai, behitu!
hemen dago landa, eta landa joan beharko da berriz arrautza berotzera, edo Roy etorriko zaio. Goazen ikustera bien bitartean, nolako hankak dituen landak. Hurbilduko gara ikustera, Guau! Kusi, Ontxe saiatuko naiz gehiago. Ai, ze gaizki ikusten dudan orain, ontxe saiatuko naiz. Enfokatzen ondo, eta ikusten zelako erpeak dituen landa gure arranoak. Beitu. Beitu zelako atzaparrak, batzuk gordeta, baina beitu ematen dute amuak dirala, hau da landa ikusten duzue erastun laranja. Eta hor zelako atzaparrak, karrainak harrapatzeko. Hori bai, arrautzen ondoan dagoenean, landak atzaparroiek eta gorde egiten ditu arrautzak esapurtzeko. Bua, ze elegante, aiba, sorpresa! Roy etorri da, arrautzak berotzera! Beitu, guazen Roy ezagutzera. Beitu, hemen ikusten duzue, erastun horia, eta hau da, aita. Hau bai, arrautzen aita izango da. Bueno, txitoen hartzka. Eta betxo hon ikusten dugu Roy, elkarlanean txanda egitera landari. Eta orain jarriko da, kontuz gordeko ditu arrautzak bere azpian, berotzeko, ze eguzkiak denborazkoan ematen baldin badie ere, ez da ona, Ez da ona. Ze barruan egosi daitezke txitak, eta hori ez dugu nahi. Eta beraiek ere ez dute nahi. Eta hortxe, gelditzen zaio arrautza bat, estaltzeko, hemen gutxira, Roy arranoa, etorri da, landari txanda egitera, beitu, ze elegantea. Guazen ikustera landa non utzi duen. Segurenik orain landa, eta badoa Roy. Ai, denbora gutxi egin du, Denbora gutxi egin du. Eta landa utzi du hemen. Baina etorriko da bueltan, Edo bata edo bestea. Hala, orain bia joan dira, di badaki zertara joan diren. Joan dira egoak apurtxo bat astintzera, ze denbora asko egon dira hor, arrautza gainean etzanda, eta beraz, orain, egoak ere astindu behar dituzte apur bat. Joango ziren, osteratxo bat egitera, baina nik uste dut segituan bueltan etorriko dirala, A ber, ikusiko dugu inguruan. Baina bueltatuko dira. Arrotzak ez dituzte bakarrik utziko. Hemen dator bat. Ikusten dut hor, ikusten dut itzala, hortxe da bilegaz, eta seguren ia abiara bueltan etorri da. Bueno, ez abiara, baina bai, albora. Hau ere, landa. Hortxe utziko dugu, eta aber etortzen dan segituan, zenik begi bat daukan leku batetan ipinita eta bestean. Hortxe landa, abiara sartzeko prest, ez dakit nor sartuko landa edo Roy. Baina, bueno, hortxe utziko dugu, eta gu joko gara erakusten Roy txikitxoa zenean. Hartu genuen Eskoziatik milaka kilometro hegazkinez ekarri zen eta horrelako kutxatan amentxe barruan etorri zen Roy. Gero noski, guk hemen pixatu, amentxe behitu zelako polita zen Roy txikitxoa zenean. Baina behitu zelako atzaparra zituen ere, Eta fijatzen bazarete, begiak horiak izan beharrean laranja kolorekoak dituzte txikitxoa direnean, gaztetxoa direnean. Eta hemen suabe gabiltza, honi dira nire lagunak, Mar eta Javi, eta egin genuena zen, horrelako kaiola handi batzutan bere lagunekin sartu, bere anai-arrebekin, eta hemen ikusi dituzue bere lagunak, bere anai-arrebak, hau da P2, hau da P utza, eta P0, eta hemen P1. Hone dira Royren lagunak. Eta gero egun batetan guk askatu egin genuen. Bueno, janaria ematen genion, hasi zirenean ja egaz egiteko kapaz zirenean, askatu genituen, eta hor nun jarri zen, hau da Roy, behitu ze guapua dan, gaztetxoa zenean, eta hemen ikibili izan, hemen mundaka ingurutik, egaz, oso ondo. Hemen ikusten duzue, arraina hartuta, bera tzaparra handiekin, arrain zati bat hartuta, nola dabiltzan egaz. Hemen bere lagunekin,
Eta gero guk jarraitu egiten ditugu. Eta atzo esan zen diaten, zenbat neurtzen du puntatik puntara. Baditu, ego puntatik puntara, zuek eskuak zabaltzen badituzue, zuen beste metro eta 50 da metro eta 70 zentimetro. Gero ikusiko duzu handerinoak edo, zango dizue zenbat den hori. Baina oso ego zabalera handia daukate. Eta gero, bidaia izugarri bat egiten zuten, joateko nora, egaz, denbora guztian egaz, hemen dago Roi, eta nora joaten ziren negua pasatzera. Leku zoragarri batetara, Senegalera, Afrikara, eta horrelako leku, dana, urestatuta, arrain pila batekin, zuaitzak, danetarikoak, eta han ere lagun pila bat zituzten, jendea ere, laguna, han Afrikako jendearekin bizi dira, ze han arrantzasko dago, orduan jendeak ere arrainak harrapatzen ditu hemen moduan. Beraz, bizi dira elkarrekin arrantzaleak jendearekin. Hemen arrantzaleak, eta hori dira Afrikan dituzten laguntxo batzu. Horrelako hegazti politekin ibiltzen da arrantzalea Afrikan. Beraz, behitu zelako lekura joaten den negua pasatzera. Eize inmiria ematen digun horrelako irudiak ikustea, Senegaleko irudia. Baina hemen, ez da inbidia gutxiarako. Hemen aurkitzen gara Urdaibain eta arrantzalearekin. Behitu, kontatu dizkizuet gauza pilo bat. Eta orain, gustatuko litzaidake, zuek hemen galdetzen didazu zergaiti joan diren, ez dakigu zergaiti joan diren. Ze batzutan, jendea ez da hurbiltzen askota, baina batzutan kontu zeuki behar da ez ikaratzeko arranoak jendea hurbiltzen bada, baina orain egon ez begiratzen, horrela eman dut buelta bat, eta nik ez dut inor ikusi. Batzutan, ez pentsa, arranoak ez dira bakarrik bizi hemen jendea bizi da, baina bai dituzte beste lagun batzuk, eta batzutan ikaratu ere egiten dira beste laguntxo horiekin. Baina orain ikusten dugu inor ez dagoela. Hemen ez dakit. Behitu hemen dago bikote hau da Roi. Deskantxo hartzen daude. Ze hemen dago Roi. Ikusten dute eraztu noriarekin. Ikusten duzu, Eta landa abiaren ondoan dago. Beraz, nik uste dut hemendik gutxira agertuko dala. Arrautzetara. Begira dabil Roi. Oso urruti dago, baina, guazen ikustera, landa, hortxe landa, katxera porra, eta arrautzak, hementxe. Ez du pentsatzen, arrautzak egon daitezke, 3-4 ordu, lasai, berotu gabe, baina, gero etorri beharko da, arrautza hauek estaltzera. Bai. Eta behitu esan dugu, lagunekin dagoela, eta behitu bukatzen joateko. Guazen ikustera zeintzu lagun dituen, ze benetan, batzutan etortze zaizkio bizitan, oso lagun bereziak. Batzuk hegaztiak dira, behitu, erakutsiko dizuet bat. Ontxe, hegaztitxo bat sarritan etortzen dena bereiek bizitatzen, bustan zuria. Etortzen da, abiara bizita bat egiten. Eta bustan zuriak ez dauka arranoaren beldurrik, ze badaki arrantzaleak arraina jaten duela bakarrik, ez txoria. Beraz, lasai asko egoten da, beraien ondoan. Baina ez hori bakarrik. Badagoz ere beste lagun batzuk, arranoarenak, eta hauek apurtxoak handitxoagoa dira. Beitu. Zelako kuadrilla agertu zen lehenko egunean, eren egun, hemen, arranoaren kabiaren ondoan. Basurdeak, baina basurdeak, bi nagusiek, gurasoak, eta atzetik beraien kume guztia, behitu, zenbat dauden. Zenbatu genituen 9 basurde kume. Hortxe ikuste dituzue, eta hauek ere Roi eta Landaren laguna dira, ze hortxe ibiltzen dira normalean leku berdinean. Behitu ze politak. Hortxe dabiltza lokatzetan sartuta, gerri arte lokatzetan sartuta, bularren arte zango genuke, hor dauden karramarroak, hor dauden txirlak, hor dauden muskuiluak eta bilatzen jateko. Gurasoak, aita aurrean, ama atzean, eta behitu familia guztia, ze elegante hortik.
Bai. Eta ez hori bakarrik, badaude beste lagun batzuk ere, Eta beste lagun batek, arranoa batzutan ikeratzen duela, Edo beldurtzen dena, hau ezagutzen duzue. Aseria ere etortzen da, askotan, etortzen da ia egunero, abiaren azpitik pasatzen da, badakizu ez horretik, ze arraina jaten dutenean, beti sobratxoren bat gelditzen da. Eta abiatik bote egiten dute lurrera, eta hortxe ibiltzen da aseria, ea horrek soberakinak aurkitzen dituen abiaren azpian, ontsa ikusten duzuen moduan, ea zer topatuko, zer bilatuko hauan sartzeko. Bai, ikusten duzu zelako kuadrilla dagoen hemen arrano arrantzalearen abia ondoan, Aseria, behitu ze elegante, da ze polita, baina, klaro, aseriak ez dauka egorik, beraz, ezin da hurbildu arrautza dauden lekura. Bestela, ai, arrautzak ere kontuz, baina aseria ezin da igo abiara, oso altu baitago. Eta gainera arranoak defandatuko lukete, Eta orain, amitxe, jarraitzen dugu ikusten, abia utxik, eta hemen landa, ez dakiz zergaitik dagoen, berantz begira dabil, ia agertu bada aseriren bat edo zerbait, begira nabil, ze berezia da, nahi ez izatea, sartzea barrura, ez dut ikusten nik hemen, me katxi la porra, behitu nor dagoen hemen, orantxe zuzenean, horregaiti dago landa azarre, aseria gertu da, katxiz, ikusi duzue? Behitu, hortxe dabil, aseria egun argiz, landaren ondoan, klaro, horregaiti dago urduri, hemen aseria. Baina, aseriak esan dizuet, ez dauka egorik, beraz, zer suerte, aseria ikusteko aukera daukagu. Aunque landari grazia askorik ez egiten, ikusi duzue. Ea martxan egiten duen ja, eta dagoeneko sartzen uzten duen. Aseria agertu da. Esan dizuet, esan dituen hainbat lagun, eta baina ez dakit, ametxe gelditu da jarrita, ezken denbora guztian zeuden bera begira, eta behitu, zuzenean, Urdaibaiko arranoak eta Urdaibaiko aseria, zuzenean ikusten. Zelako suertea. Eta ez hori bakarrik ikusten dugu nola arranoak gainetik pasatzen zaion ikaratzeko eta beldurtzeko nahian, baina ez du lortzen, Beitu, hortxe ikusten da, arranoa dabil, bere gainetik pasatzen, beldurtzeko, baina aseria hortxe gelditu da. Katxiz, laporra. Bueltatu diren, abira, ez, ondinok ez dira abiara bueltatu. Beitu, gaur, zuzenean, arrano arrantzalearen abiaren azpian, aseria. Lasai asko, gainera. Hortxe ikusten duzu. Gora begira, baina, esan duguna, ez dauka egorik, beraz, ezin du gorutz igo. Bai. Idazten nago, aseria dagoela. Bai, hortxe. Utziko dugu hortxe, lasai asko aseria, eta ja bukatzen joateko, zer bestela, zer luze egingo zaizuen. Berriz nago ni hemen, espero dut gustatu izana, emandako saioa, eta noski, saio ez dut nahi amaitu, gauzatxo bat egin gabe. Ze badakit, ze niri txoritxiki batek esan dit, lumik esan dit, nola arrano arrantzalearen kanta ikasten ibili zaretela. Ze hobeto, bukatzen joateko, arrano arrantzalearen kanta denon artean abesten baldin badugu. Eta gero, gelditu diren galderak eta begiratuko ditut, eta erantzungo dizuet, botako dizuet horrela idatzita, e-mail bat. Eta beste gauzatxo bat, txitak jaiotzen direnean, berriz ere, zuzeneko bat egin behar dugu, zuek eta nik,
txitekin gozatzeko. Kamera honetatik txitak ikusteko. Konforme? Bueno, bilatuko dut Arrano arrantzalearen kanta. A ber, aurkitzen dudan, segundotxo bat. Tita, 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 tita. Ontxe, a ber, horrela egingo dut. Eta hemen jartzen baldin badut. Horrela, nik uste dut, agertuko zaidala, Arrano arrantzalearen kanta. Eta ber, denon artean abestuko dugu, eta grabatzen baldin baduzue, bidali, nik jakiteko nola abesten duzuen. Konforme? Bueno, aieteko 4 urteko umeak besarkada handi bat, jarraitu horlan, lan pilo bat egiten, arranoekin eta txoriekin, eta egunen batetan, etorri behar zarete zuek ni bizitatzera, nire etxe honetara. Eta hemendik zuzenean, arranoak ikusten, beste txori batzuk ikusten, eta batzutan, azeria ere, eta basurdeak ere. Ze hemen bizi diren gure lagunak dira ere. Orduan, orain, jarriko dut Arrano arrantzalearen kanta, denok martxan jartzeko, bideo eta guzti jarriko dugu. Eta nik gero arte esango dizuet. Agur! Itxaron, hauek ere agur esatean nahi dut eta agur! Eta hemen dagoen honek ere, segunda bat. A ber, hemen, agur! Ordua! Urdaibaiko gurean arrantzan, ere mugara bidegenez, lano paretik urrespira, Arrano arrantzalea. Hiru arrautzak abian dantzan, aita eta ama urduri daude, txikatxoa noiz jaioko, maitasuna emateko. Urdaibaiko uretan arrantzan, ere mugara bidegenez, baino paretik urrespira, Arrano arrantzalea. Respira, Arrano arrantzalea. Agur!